denoi, jarraian irakurriko duguna elebeltzen aldeko plataformaren komunikatua eta honela dio. Asko jakingo ez duen moduan, aurreko astean herritar batek alkatetza dekretu baten bidez, mehatxuak eta presioak jaso zituen elebeltzeko jarduna eteteko asmoarekin. Horrekin batera, elebeltz kokatuta dagoen lokaleko jabeari ere mehatxu egin zitzaion. Elebeltzen kontrako neurriak hartzeko presioa eraginez. La urte daramatza elebeltzek zaborrez beteta eta usteltzen ari zen espazio huts bat berreraiki eta kolorez betetzen. Urte hauetan zehar, mota ezberdinetako ekitaldi kultural eta politikoak burutu dituzte bertan. Eta bertako ateak beti zabalik egon dira herritar guztientzat bertan ekimen ezberdinak aurrera eramateko. Horrela, herriko hainbat eragile eta norbanakok jarduera anitzak eraman dituzte aurrera bertan. Espazio hau okupatu eta berreskuratu zutenetik orain arte ez da inolako arazorik egon. Ez jabearen salaketarik, ez bizilagunen kexarik, eta bar. Eta aldiz, herritar askoren topagune bilakatu da. Tamalez, Zaballosen udaletxe berriak ez ditu elebeltzen ateak irekita ikusi nahi. Ez gaitu antolatuta nahi, ez du kolorerik nahi, ez anistasunik, ez kultura herrikoirik, ez espazio librerik. Eta horretarako, hirigintzatik egindako alkatetza dekretu bat erabili nahi izan du erabaki politiko batek dena estaltzeko. Gainera, elebeltzen aldeko plataformatik egiten dugun irakurketa da, hau ez dela eraso isolatu bat. Herri mugimendu osoaren aurkako estrategia baten barnean kokatzen den beste eraso bat baizik. Beraz, inoiz baino beharrezkoagoa da denok batu eta erantzun bateratu bat ematea. Horma herrikoi bat eraikitzea alkateak nahi duen mugimendurik, kultura herrikoirik antolakuntzarik gabeko herri honen aurrean. Hori dela eta, elebeltzen aldeko plataformatik honakoa salatu nahi dugu. Bat, elebeltzeko jarduna geldiarazteko eta okupazio mugimendua kriminalizatzeko alkatearen saiakera. Bi, herritar bati egin zaion mehatxua. Hiru, mehatxu hau aurrera eramateko egindako bermerik gabeko prozedura. Alegazio eperi gabekoa, prozedura zenbakiri gabekoa, oinarri eta ondorio juridikoak zehazten ez dituena eta beraz, defentsia gabeko prozedura bat. Lau, herritar hau juridikoki implikatzeko herriko aldizkaria erabili izana. Bost, hirigintzatik egindako alkatetza dekretu bat erabili izana erabaki politiko bat estaltzeko. Sei, pribatuen arteko harremanetan sartzea eta bi aldeak mehatxatzea bere helburu politikoak lortzeko. Zazpi, astearte goizean elebeltz ondoan gertatu zen sutearen susmagarritasuna. Eta zortzi, gaztetxeen eta okupazio mugimenduaren kontra herri ezberdinetan eman diren erasoak. Desalojo ilegalak, jipoiak, irregulartasun juridikoak, epaiketak eta bar. Honen aurrean, elebeltzen aldeko plataformak honako neurriak hartu ditu. Bat, elebeltzi eta bertako kidei babes osoa adierazi nahi diegu. Bi, mehatxua jaso duen herritarrari babes eta laguntza osoa eskaini. Hiru, bermeri gabeko prozedura honen aurrean errekurtso bat aurkeztu da udaletxean, eta arartekoaren aurrean ere salaketa jarri da. Lau, udaletxean mozio bat aurkeztuko dugu elebeltzi babesa emateko. Bost, alkatearen mehatxu hau argi eta garbi erabaki politiko baten ondorioa dela azaleratzea. Sei, elebeltz kokatuta dagoen pabelloiko jabearekin harremanetan jartzea akordio batetara iristen saiatzeko. Zazpi, gaztetxe eta okupazio mugimenduaren aurkako kriminalizazioa salatzea, eraso ezberdinak jasan dituzten gaztetxe eta bertako kidei gure babes osoa eskaintzea eta bereziki azken egunotan eraso hauen jopuntu izan den Tolosako Ezpala gaztetxeari eta bertako kidei gure elkartasuna adieraztea. Beraz, berrirore azpimarratu nahi dugu alkatetzaren eraso honen izaera politikoa eta eman diren irregulartasun guztiak eta argi eta ozen adierazi nahi dugu ez dituztela gure ahotsak isilduko. Elebeltzi eta bertako kidei babes osoa adierazten diegu herria kolorez jazten jarrai dezaten nahi dugulako. Okupazio mugimendua aurrera, gaztetxeak aurrera, elebeltz aurrera.